2017. Urtean, Gernika Lumoko memoria, kultura eta giza eskubideen alorretan diharduten hainbat eragile eta elkarte batu ziren Gernikako bonbardaketaren urteurenerako herriko taldeen jardueretan gutxieneko koordinazio bat lortzeko, elkarrekin lagundu eta amankomuneko ekimenak ere bultzatzeko. Horrela, elkarlan anitza eta zeharkakoa izatearen helburuarekin programa orokor bat egin zen, baina talde bakoitzaren autonomia eta nortasuna errespetatuz. Gure herrian aipatutako erloetan dabiltzan talde guztiak ez zuten ekimenarekin bat egin, baina giroa orokorrean plurala eta zabala izan zen. Hurrengo urterako zenbait taldeen arteko komunikazio mailako harremana mantendu bazen ere, oinarrizko talde multzo bat bildu ginen finkatutako helburu bi elkartuta aurrera eramateko. Gernika Lumo memoriaren lekua bezala, euskaldunontzat eta nazioartean duen izaera eta garrantzia azpimarratu, nabarmendu eta landu, eta aurrekoarekin guztiz lotuta dagoena, Gernika Margoa, Gernikara ekartzeko ekimena bultzatu eta maila guztietan horren inguruko eztabaida publikoa piztu. Horrela sortu zen Arrano Kulturtaldea, IPES, Sare Gernika Lumo, Lobak, Gernika Batzordea eta Gernika Garretan osatzen duten Gernikara, Gernika memoriaren lekuko elkarlanerako espazioa. Eta horrela sortzen da gaur aurkezten dugun ekimen hau, web orrialde hau, gure hausnarketa eta elkarlanaren emaitza eta aldi berean Gernika, Euskal Herriko historiarentzako eta leku izen simboliko bezala dauken garrantzia dela eta hausnarketa eta elkarlan orokor eta zabalago baterako tresna moduan. Holan, labur esan da, deko hasiera horri bat, hasiera horri zen badau atal bat Gernikaren simbologia apurbete azpimarratzen dauna, ez? Mundu guztian zehar zelan erabiltzen den Gernika kuadroaren simbologia, eta beko aldean gero ikusiko duzue, memoria historikoari buruz, beste medio batzutan eta publiketan diren notiziak edo, gero esan duten moduen, dau atal bat taldiena, bertan dauz Gernika memoriaren lekuko plataforman edo parte hartzen dugun talde bakoitzan fitxa bat, eta beren aurkezpen testu labur bet, eta gero irudi batzuk, elkarte horren ekimen batzuna, eta sare sozialak edo euren webgunetara lotura, ez? Osea, sozelan, Gernikeko memoria lantzen da bien taldien informazio guztize, labur bertan azaltzen da. Eta gero batez be, webgunie sortu dan helburu nagusize, batetik izango zen egitaraua, oindala 3 urtetik ona egitarau aman komun bat lantzen hasi garelako, orduen, hau, momentuz, 2017tik aurrera jarri dugu, izen zala plataforma hau sortu zen urtie. Orduen, honek funtzioneko dugu iragartzeko eingo diren ekimenak, gure ideia da bai, artxibo bat izetia, ez da? Orduen, denporagaz, joango gara, harinako urtietan endan lana, eta horre, batez Gernika Batzordean artxibotik eta nahi duguz, bentset 1987tik aurrerako ekimenak eta dauzene artxibo grafikoak bentset salbeu eta nunun gordeta egotie. Eta gero deko beste, egitarau ez aparte, beste atal bat albisteak, badala apurbet taldiok sortzen dugun materiala bolketan joateko, askotan bideoak egiten dire, edo sortzen den material bateri salidi emoteko, eta honepe azkenien, artxibo moduen funtzioneko dugu. Eta esan dute moduen, hau, ibilgara gaurko publiketako asmoagaz, heldu gara, onarte, talde bakoitzak deko webgunera akzesoa, eta ideia da, danon artien oin, elikatzi, edukizek gehitzen joatie, eta forma gehiago motia. Talde eta eragile ezberdinen arteko elkarlan honetatik, hilabete honetan aurrera eramango diren ekintzen egitaragua aurkeztu dute ere prentsaurrekoan. 2 zutabetan oinarritzen da nagusiki. Batetik, era bateratuan antolatu ditugun ekimenak, eta bestetik, talde eta elkarte bakoitzak prestaturiko izaera anitzeko ekitaldiak. Lehenengoari dagokionez, imaginatuko duzuen bezala, gaur hemen astran aurkezten dugun webak lan handia suposatu digu, eta espero dezagun hemendik aurrera
edozeinentzat tresna bat izatea. Hala ere, gure elkarlana ez da hor geratu, eta gaur bertan, eta iesoan zehar ikusgai izango da, esposaketa interesgarria dago bertan. Basque Children elkartea, The English Exile, Habanako umeak, eta Maite Pinto margolariaren grabatuekin osotua, hain zuzen ere. Hitzaldi bat ere izango dugu haiena, bertaratuko baitira elkarteko bikideta. Bigarren ekimen sortak egitarauan ikusiko duzuen bezala, apiril osoa zeharkatuko du. Hitzaldiak, kontzertuak, dastaketak, sinema, ibilbideak, topaketak, denetarik. Aipamen nagusiena eta referentzia berezia apirilaren 26 bera da. Gernika bombardatua zutela 82 urte betetzen diren eguna. 4 minutetako geldialdia eta gaueko kandelen ibilbidearekin oroitu eta aldarrikatuko dugu. Memoriak bizirik dirauelako gure herrian.